Datorren asteko ostegunean, urriaren 27an arratsaldeko 7:00, Donostiako San Telmo Museoan izango dugu hitzaldi, solasaldi oso interesgarri bat, Agora K 2050 hitzaldi zikloen barruan. Aztertuko dugu jaten duguna eta klima aldaketak nolako harremana dute, ze eragina izan duten bata bestearengan eta alderantziz. Gainera, aztertuko dugu elikaduraren sistemaren gaurkotasuna, errealitatea gaur egun, ekoizle txikien egoera eta abar. Gai interesgarri horiek aztertuko ditugu bi gonbidatuekin. Batetik Iker Aranjuelo Michelena izango dugu gurekin, zesikeko ikertzailea, eta bestetik Amaia Ayerbe Zurutuza, nutrizionista. Biek emango digute ikuspuntu oso berezia, bakoitza bere arlotik, eta izango dugu solasaldi luze eta lasai bat haiekin. Animatu zaitezte etortzera, Donostian, San Telmo Museoan, arratsaldeko 7:00, urriaren 27.